Hori, pues, bueno, grabaketa ikusiko duzuenei ongi etorri, eta aipatu den bezala gaurko formakuntza hasien aterpeko, no, ekitaldeko formakuntza da, eta hori, hasien ugalketari buruzko no, oinarrizko kontzeptu batzuk ikusiko dugu. Gero, ikusiko dugun bezala, pues, seguraski gauza batzuk eskolako baratza txiki-txiki batean pues, erabaki beharko dugu, ea posible dugun, edo bueno, zer egiten dugun. Gaur aipatuko dudalako, bueno, zakin nola zen, no? Zuzen, egin behar diren gauzak hasiak ongi ugaltzeko. Gero, bakoitzak bere baratza ahal duena egiten du, eh? Baina, bueno, gaur aipatuko ditudanak da ongi bereziki ugaltzeko. Eta, bueno, igual erabaki beharko dugu, pues noraino, bueno, zer egiten dugun ala ez eskolako baratza txiki batean. Bale, partekatuko dute pantalla. Ea ikusten den, bai? Vale, pues, bueno, saiatuko naiz gutxi gaude, pues, bueno, gutxi gora bera nahiko tita egitea, eh? Vale, gaurko formakuntza. Eta, igual, azteko, bueno, berez gaurko saioarekin hasi baino lehen, igual, pentsatu dezakegu eskolako baratza batean zer egin dezakegu hasien ugalketaren inguruan, eh? Adibidez, ariketa bat eta gaurko formakuntza hortik doa da, bueno, hasi batzuk ugaldu, joan den astean egon ginen Zaldibin eskolen arteko hasi sareko topaketan, eta han ardurak genitun, eta printzipioz, pues, bueno, parte hartzen duten eskola bakoitzak, nolabait hartu du ardura, baritate batekin edo biekin, bueno, hasi horiek ongi ugaltzea, no? Pues, hau da, ariketa bat, ez? Pues, baritate bat edo batzuk zaintzea eta ugaltzea, baina gero, igual, ezin badugu edo beste ariketa batzuk dira, pues, baritate ezberdinak landatu edo erein gure baratzan, konparaketak egiteko. Orduan, seguraski kasu gehienetan, baritate horiek horietatik ezin dugu hasiak atera, eta nahasiko direlako, baina, bueno, ariketa bezala, pues, bioaniztasuna lantzeko eta hori, pues, hau beste ariketa bat da. Edo, igual, adibidez, azakiekin, seguraski ongi egiteko, pues, ezinezkoa izanen zaigu, baina, igual, utzi ditzakegu asa bat, bere ziklo osoa egin arte, pues, hori, pues, bere loreak nolakoa diren ezagutzeko, edo horrelako, no? Como ariketa egiteko. Ereintza esperimentuak hori joan den astean aipatu nun, nola Aizarnako eskolan egin zuten, bueno, lorontzi handi batean garia hartu zuten, gari aleak, eta sakonera ezberdinean erein zituzten ale horiek, eta, bueno, konparatzeko ea, bueno, ze sakonera arte ernetzen dira, eta gero ja ez dira ernetzen, edo errexago, edo azkarrago, edo, bueno, horrelako esperimentuak ere bai interesgarriak dira, edo kotiledoiak ezagutzeko, monokotiledoiak, bikotiledoiak, bueno, en fin. Eta hasien ugalketaren inguruan, badakizuen bezala, bi ekimen edo bi proiektu eskaintzen edo proposatzen dizkizuegu. Alde batetik, eskolako hasien aterpea, horrek esan nahi du, eskola bakoitzak poliki-poliki osatuko du bere hasien artxiboa edo hasien aterpea, eta gero, hasi aterpe hoien arteko sare bat, no? Poliki-poliki ere bai eraikitzen ari gara Gipuzko mailan. Eta, bueno, sare honetatik ibiltzen den materiala, no? Gaur egun erabiltzen dugun materiala, pues, bueno, irudian agertzen den maleta ibiltaria dela.
Eta, bueno, ja, gaurko formakuntza hasteko, eh? Hori, bueno, leire ikusten zaitut, eta nik uste dut ja zuk hori badakizula, baina, bueno, igual gogorazteko ez zaigu gaizki etorriko, eh? Vale, zer da hazi bat? Intuitiboki nik uste dut denok badakigula zer den hazi bat, baina igual nik lau hitzez errex, no? Edo ulergarri erraiteko nik erranen nuke hazi bat dela landare baten embrioia, embrioi. Gure kasuan, no? Mamiferon kasuan, pues, igual erranen genuke feto, no? Pues, bueno, baina orokorrean embrioi, no? Orduan, gameto maskulino bat eta gameto femenino bat no? Fekundazionean elkartzen dira, eta hortik abiatzen da biderketa zelularra, eta hori, no? Pues, bueno, hori da embrioi bat. No? Baina, landare batzuk badituzte ahalmenak beste maneran ugaltzeko. Eta han agertzen da biderketa asexuala. Orduan, haziak beti lotuta daude ugalketa sexualarekin. Baina, bueno, igual honetan sartu baino lehen ikusiko dugu landare batzuk dituzten beste estrategiak biderkatzeko edo ugaltzeko, baina hazirik gabe. Orduan, horiek orain ikusiko dugu azkar, baina bueno, honetan ez gara sartuko. Eta hauek dira, pues, adibidez, tuberkuloak, patatak, edo erraboila, bulboak, tipula, edo baratxuri eta hori, errizomak, garoa, asunak, eta beste hainbat. Eh, Kimu berriak, orduan adibidez aloe vera, nola landare txikiak inguruan, no? Sortzen diren, edo estoloiak adibidez marrubiak, adar bat edo sasi, alarra. Botatzen du adarra hori, bum, eta gero ja, lurrera iristen denean, sustraiak kentzen ditu, eta hori mosten balin badugu, bi landare epiko genitu, no? Estoloiak. Gero eskejeak, no? Adar bat moztu eta adar hori lurrean jarri eta sustraiak kenduko ditu. Edo adar aldaxka txertoak, injertoak. No? Horiek, claro, noski baietz, landare guztiek ez dute hori egiten edo horrela ezin dugu biderkatu. Eskejeak, pues bai tomate, hainbat arbol eta hori, baina ez landare guztiekin ezin da egiten, osea, no funciona, vamos, mozten duzu adar bat, jatzen duzu lurrean, baina hortik ez da ez eraterako, ez? Baina, bueno, hau, kasu guzti horietan, ateratzen diren landare berri horiek genetikoki identiko, ama bezalakoa dira. Ez da informazio genetiko trukaketa, ordean, printzipioz, urrengo belaunaldiko landare horiek genetikoki berdintsuak dira, no? Orduan, klon bezalak ulertu dezakegu. Baina guri interesatzen zaizkiguna zenta, karo, hasi bat ugalketa sexualatik dator. Eta horrek esan nahi du, karo, hasiak alde batetik, bueno, hori, pues, hasi batean informazio material genetikoa ja nahasita dago, ez da nahi gameto maskulino batetik polena, no? Kasu honetan, landaren kasuan polen, gameto maskulino dela, eta ovulo gameto femenino. No? Orduan, bi edo landare beretik orain ikusiko dugu, edo bi landare ezberdinetatik nahasi izan da material genetikoa. Hortik aldaketak, no? Sortzen dira, eta hortik sortu da pues, biosferan dagon bioanistazun osoa. Gero, aparte, haziak baita balio dute landareak belaunaldi mugitzeko, lurraldean pues, mugitzeko, baina hori da beste kontu bat da. Baina haziak berez nolabait batzen dute bi iturritako informazioa.
Orduan, hori pixkat kudeatzeko zen, da gure baratzen ongi egiteko hasiak nahiko interesgarria izango da, ezagutzea nolakoa den gure landare horren polinizazioa, fekundazioa. Zen da, horrek gauza batzuk baldintzatuko digulako. Orduan, polinizazioa nola gauzatzen den jakiteko gutxi gora bera lorearen loreko ezaugarri no? Gehienak ezagutu beharko dugu. Hemen irudian dugun lore perfektoa edo hermafroditak, orduan bi sexu ditun lore bat dugu. Eta, bueno, barkatu izenak gaztelaniaz daudelako, baina, bueno, hemen ikusten dugu, no? Organo maskulinoa, no? Estambre, antera eta filamento, eta gero organo femeninoa, pistilo dena, bere zati guztiekin. Orduan, antera batetik polena ateratzen da, eta sartzen da estigmatik, eta gero jeisten da, bueno, ovario sartu arte, eta ovulo batean polen ale bat sartuko da, eta ja, hortik hasiko da biderketa zelularra. Claro, azien ezaugarri berezi bat da, embrioi hori hasten da, hasten, nahi dut, polena eta ovulo elkartzen dira, han hasten da biderketa zelularra, baina iristen da momentu batean nun prozesu hori geldirik gelditzen da. Nolabait, geldirik. Eta noiz arte, bueno, pues, egoerak aproposa diren arte, temperatura, ezetasuna eta bar, orduan, no, ernetzen da, hazi hori, eta orduan ja etengabe, bueno, segituko du landarea sortu arte. Orduan, berezitasun hori, udazkeneko eta hierran berriz ikusiko dugu, zenta kristona, bueno, harreman handia daukalako, hasiak nola gorde behar dugunarekin, ez? Orduan, bueno, aurrera. Hau da lore perfektu bat, baina lore guztiak ez dira lore perfektuak. Orduan, ze lore edo landare mota ditugu lore motaren arabera. Pues alde batetik daukagu landare batzuk, nun landare berean ditugu lore maskulino eta lore femenino. Orduan, lore batzuk bakarrik polena ateratzen dute, eta beste lore batzuk bakarrik ovuloak sortzen dute. Eta gure baratzako adibide ezagunenak monoikoak, landare berean bi lore ezberdinak, pues ditugu artoa, eskerren ikusten duzun argazkia da goikaldeko, no? Artoko hori, lore maskulinoak, handik ateratzen da polena, eta gero arto buruko, ez? Goiko puntan ateratzen diren hile hoiek, edo bigote hoiek, hauek dira lore femeninoak, no? Orduan, polena ateratzen da goitik, eta hile hoietatik sartzen da burura. Gero kukurbitazea guztiak, kuia, kuiatxo, pepino, meloia, sandia hori guztiak monoikoak dira. Eta hori igual eskolan egin nahi baduzue ariketa ikasleekin, bueno, nahiko oso errex ikusten da lore barruan ea bost bola ditun, eta hori arra da, edo bakarrik, bueno, sarrera bat, kopa bat duen, eta lore emea da. Eta gero, eskuinan ikusten duzuna da arbol asko monoikoak dira. Argazkian gaztain ondo, bueno, aritzak, eta, bueno, oianeko arbol desente monoikoak dira. Beti, kasu horietan, beti fruitua lore femeninoetatik aterako da. Beti. Osea, lore maskulinoak botatzen dute polena, eta gero ja, lore horiek ja desegiten da, bueno, no? Lehortzen da, usteltzen da, lo que sea. Beti fruituak lore femeninoetan aterako dira. Eta gero, bestalde daukagu beste landare motak oso gutxi daude, eta dira landare dioikak.
Orduan, landare batek badu bakarrik lore femeninoak eta beste landare batek bakarrik lore maskulinoak. Hori, oianan daukagu, ez da barkatu, Euskaraz ez dut sekulan gogoratzen, taxus, eskuinean ikusten duzun argazkia, tejo, gaztelaniaz, hori dioikoa da, baina, bueno, gure baratzan, ezagunena, bueno, zuek ezagutuko duzuena dira espinaka, adibidez, asunak ere bai dioikoak dira, eta igual batzuei sonatuko zaizue kainamo, marihuana, hori dioikoa dela. Landare maskulino, landare femenino. Bai, bueno, igual, ariketa bezala nik uste dut igual polita izan lehike, adibidez espinakaikin. Espinakak gutxi gora bera denok ezagutzen dugu, baina igual ez dugu sekulan ikusi espinaka loreetan, ez? Eta han argi ikusten dira bi lore mota, no? Ezberdinak ditula, eta nola batean bai gero agertuko dira hasiak eta bestean ez zer. Ba. Orduan daukagu zen lore mota ditugun, lore perfektuak gehienak, Gure baratzan gehienak dira perfektuak. Solanazia guztiak, tomate, piper, letxuga, azakiak, bueno, umbeliferak, ia guztiak lore perfektuak dituzte. Eta gero beste kontu bat da nola iristen polena organo maskulino batetik, organo femenino batera nola iristen den. Eta hortik daukagu bi landare mota. Kasu honetan, zerbait a grosso modo hartu behar dugun, da sailkapen argi bat da, landare entomogamak edo barkatu. Begira ezazue behian, autogamak edo alogamak. Landare autogamak dira autopolinizatzen direnak. Eta besteak polinizazio kurusatua. Autopolinizazioa, kasu gehienetan, erran nahi du lore baten polena, lore bera polinizatzen duena. Orduan, polena bakarrik bideiatzen da, ez dakit, 4 milimetro, edo milimetro bat, edo 2 milimetro. Osea, erortzen da estambre batetik, organo femeninora zuzenean. Autogamak. Adibidez, lekaleak, tomate, letxuga, horiek. Horiek ikusiko dugun bezala, nahiko errexak direla baratza txiki batean ugaltzeko. Eta gero, alogamak, polinizazio kurusatuak dira, pues bueno, piperra, nahiko alogama, kukurbitazia guztiak, azakiak, bueno, asko. Azelga, remolatxa, espinaka, hori guztiak alogamak. Claro, autogamak, orain nik aipatu dizuet, lore batek polinizatzen du, bere buruari polinizatzen da. Beti, edo kasu guztietan, ez. Garo, bestenaz, ez genuen eukiko, ez dakit nola esan, evoluzioa, milaka babarrun varietate ezberdinak ditugun. Nola posible den, hau, pues, polinizazio kurusatua izan delako. Bestenaz, varietate bakar eukiko genuen. Orduan, autogamak esan nahi du, ia lore guztiak autopolinizatuak izan diren, baina ez guztiak. Ados? Vale. Eta polena lore batetik bestera bidaiatzen denean, eta normalean da landare batetik bestera, bi bide nagusi ditu. Edo haizea, edo xomorroak. No? Orduan, haizean dispersatzen den polenen landareak dira anemogamak, no? Anemo, haizea. Eta besteak, no, animaliekin bidaiatzen den polena, entomogamak. Orduan, hori interesgarria da, eta igual eskolako baratza batean egin ditzakezuen ariketa da, ikustea zein insektu mota dispersatzen du landare honen polena. Zenta, landare guzti, denok badakigu erleak, vale, ados, no? Erleek
polena mugitzen dute, noski baietz, baina ez bakarrik erleak. Landare batzutan, animali polinizatzaile horiek askoz txikiago dira. Eta kasu batzutan aski bioaniztasun, no? Dexente ikusten ditugu gure loreetan. Eta hori polita esan leike, ere bai, ikustea edo identifikatzea zeinek diren kasu guztietan animali horiek, ez? Ados, aurrera. Ordu, ja, pixkat, ja mamian sartzeko, ze kontutan hartu behar dugu gure baratzan hasiak nolabait ongi egiteko, Bueno, hori egiteko, orokorrean bi arazo nagusi eukiko dugu, edo nolabait baztertu beharko dugu. Eta bi arazo nagusi horiek dira endogamia eta hibridazioa. Ados. Orduan, momentu bat, Vale, gero ikusiko dugu, orduan. Bueno, hori bakarrik hemen aipatzen dizuet. Hau da, kontutan hartu beharko dugun bi arazo nagusiak. Vale, gero, aurrera. Claro, erein, osea, betinik aipatzen dizuet, haziak gure baratzan egiteko nolabait, kasu gehienetan, eh, beste pausu bat ematea suposatzen digu. Nahi dut, lehenbiziko pausua, baratza bat zaintzea balin bada, lehenbiziko pausu, haziak ugaldu, kasu gehienetan, pues bueno, nola bait, edo ez dakit zailago, baina, bon, batzutan lan gehiago eskatzen digu, edo jakintza batzuk gehiago beharko ditugu, eta adi egon beharko gara gauza batzutan, jo que se. Orduan, nolabait beste pausu bat suposatzen digu. Eta gauza hoien artean bat da, karo, gure hasiak ugaltzen baldin baditugu, bai ala bai, erein beharko ditugu gure hasiak. Eta karo, gero eta kasu gehienetan, gehiagotan, zer egiten dugu? Pues landara, plantela erosten ditugu, mintegi batean. Orduan, ja, como que lehenbiziko lan hori kentzen dugu. Eta, karo, gure hasiak mantendu edo, no? Urtetik bestera ugaldu nahi balin badugu, pues bai ala bai, zerotik abiatu beharko dugu zikloa. Horri buruz, nik ez, osea, hasiekin lan egiten dugunok, normalean beti gogorarazten dizuegu, hasi asko, kasu askotan, zuzenean egin dezakegula ereintza. Zuzenean ereintzen baldin badugu hasi bat baratza, dena erresago eta bai, edo arinago izango da landararentzat. Baina guri lan gehiago suposatuko digu. Basikamente, bareak, no? Ez landare txiki horiek txikitzeko, eta beste belarrak, kompetentzia eta hori, no? Orduan, da, zaiena guretzat, eta lan gehiago guretzat, baina lan eskertuko du. Orduan, hor, lehenbiziko erabaki bat da. Erentza zuzena, edo mintegian egiten dugu, mintegian azitegian, edo gela baten barruan, edo lo que sea, no? Orduan, hori baita ariketa bezala egin dezakezun zerbait da, konparaketa. Egiten dugu adibidez letxuga, erentzen dugu zuzenean kanpoan, baratzan, edo erentzen dugu, jo que se, bote txikietan, eta gero transplantatzen dugu. Kasu batzutan, dudarik gabe, ereintza zuzena. Zenta, landare horiek oso gaizki daramatzen, pues, bizitzen dutelako trasplantea. Egia da, gaur egun, mintegietan, iaia dena ikusten dugu salgai. Baina nik esango nuke, babarrunak, joder, ereintza zuzena, artoa, ereintza zuzena, remolatxa, ereintza zuzena, zegerio, gero, gauza batzuk zalantzan, adibidez, kalabazina, hori
Bueno, nik kalabazina beti ereintza zuzena egiten dut, kalabaza, ordez, azitegian. Bueno, kalabazinak gertuago ditudalako beti, eta, bueno, leku babesago batean, kalabazak pizkat baztertuta ditut nire baratzen, eta, bueno, bazpare, no? Porque, claro, eh, bareak, bare batek, gau batekin, ja, desegiten dizkizu, osea, jaten dizkizu guztiak, baina, bueno, gero, azakiak nik egiten dut erintza zuzenean, udaran egiten delako azitek ereintza. Orduan, adibes letxuga, lehenbiziko ereintza, orain egingo dudana, martxoan, azitegian egiten dut, baina gero ja, urrengo urteko ereintzak kanpoan egiten ditut. Orduan, hori, bueno, erabaki bat da, baina azitegi batean egiten baldin badugu dena kontrolatuago, ongi egiten baldin badugu, pues claro, landareak azkarrago hasiko dira, lo que sea, baina, bueno, ongi egin behar da, nahiko, bueno, delikatua da. Baina, orduan hori, eta, bueno, zanahoria, egintza zuzena, ere bai, bueno, en fin. Eta ereintza, bueno, lehenbiziko momentu horietan, bueno, gauza batzuk dira, azken astean ikusi genuen pixkat, baina, bueno, ilargia. Hori, bakotxak badauka bere teoria, Jakoba Errekondok adibidez, aipatzen digu, hilgoran erein behar direla gora joaiten diren landareak, no? Pues jo, no? Gora joaiten direnak, leka edo piperrak, tomate eta hori guztiak, eta hilberan, pues, sustraiak jaten dugunak edo bulboak eta hori. Ilgora eta hilbera ez da creciente eta menguante, da ascendente eta descendente. Hori egutegi guztietan normalean agertzen da, esan nahi dut ilargiko egutegian. Gero sakonera, hori bai ikusi genuen joan den astean, eta igual hori errex aipatzen da. Ereintzea ez da lurperatzea. Hasi batek ezin du, ez dakit zenbat zentimetro gainditu. Orduan, normalean, liburuetan gonbendatzen digutena da, hasi baten diametroko hori doblea ez gehiago sakontzea. Orduan, gure hasi adibidez, babarrunak, zentimetro bat badu hasi horrek. Pues, sartu behar dugu 2 zentimetro, ez gehiago. Horrek, esan nahi du, hasi txikietan, claro, iaia azaleran utzi beharko ditugula. Eta, claro, oso goian balin badaude, claro, lehortzeko arrisku handia daukagu. Orduan, nik batzutan pizkat barrurago sartzen dut, osea, adibidez, letxugak, eske, claro, letxuga hasi horrek dauka, 2 milimetro, 3 milimetro. Pues nik igual bai ez dut 6 milimetrotan jartzen, baina igual zentimetro bat, baina ez gehiago, Orduan, claro, beti gainean egon behar gara, ureztatu behar da, eta bar, no? Ureztatu, baina zerbait, no? Flish batekin edo motxila batekin, zerbait, no? Oso, no? Euri fin-fina egiten duena bezala, Ez manera batekin, azziak ez dakit nora joanen diren, Gero, ongarritzea basikoa da, aste horietan ongarria behar du, landareak, orduan hori segurazki zuek egiten balin baduzu azitegia erabiliko duzu substrato, erositakoa, hori normalean substrato horiek ja daukate ongarria sartuta, baina berrerabiltzen balin baduzu ondoko urtetan, kontutan hartu berka duzu segurazki zeukan ongarria ja urekin joan zaigula, no? Orduan, igual, birziklatu nahi balin baduzue ongarri hau, igual gehitu nahasi, no? Humusaekin edo kompost, lo que sea, no? Eta gero, argitasuna baita aipatu genuen joan den astean, eta eskoletan batzutan daukagu arazo hori,
eta da, pues igual, kanpoan ez dugun leku bat aproposa, eta hazitegia egin behar ditugu, edo aula batean, edo pasilloan, no? Amezketan bezala, edo lo que sea. Orduan, hori arazo bat da, no? Landareak oso luzeak egiten dira, no? Argien txeka, eta, bueno, baina hau, pues, bueno, horrela balin bada gure egoera, pues, nada, aurrera, eta gero igual bai, trasplantatzeko momentuan, lepo luze hori, bueno, barrura sartuko dugu, eta jazta. Bai. Eta azpian ikusten duzuen bezala, landare batzuk, espezie batzuk asko sufritzen dute trasplantean, eta beste batzuk asko gutxiago. Horregatik, adibidez, ez dakit, segurazki ikusi duzue, nola azoketan oraindik tipula edo porrua saltzen den manojo, no? Manojotan sustraiak airean, a raíz desnuda. Eta hau horrek zer esaten digu, bueno, oso ongi bizitzen dutela trasplantea, gutxi sufritzen dute. Baina beste batzuk asko sufritzen dute. Adibidez, zanahoria, lekaleak eta hori, claro, normalean horiek segetatzen da, egiten dute sustrai pivotante luze bat, no? Zentrala, eta hori trasplantean nahiko erresa da puskatzea. Eta hausten balin bada sustrai zentral hori, bueno, pues, hiltzen da landarea, edo asko sufritzen du. Horregatik, lehen esaten nuen, no? Normalean ereintza zuzena egiten dugunak dira asko sufritzen dutela trasplantean, eta besteak ez. Gero, egia da dibidez piperrak, no? Piperrak beti hazitegian egiten dugu, zergatik, lehenbiziko pauso horiek oso motel egiten duelako. Orduan, eta temperatura altua behar duelako ernetzeko. Orduan, eske, behar duen temperatura lortu arte kanpoan egiten balin bagenun, hori igual izango zen ekainan edo uztailan. Orduan, ez genuen denborarik bueno, fruituak egiteko, no? Orduan, bai ala bai, piper kasuan eta tomateetan normalean baita egiten da, nahiko ziklo luzea dutenez, gure kliman aurreratu behar dugu bestenaz, udazkena edo negua helduko zaigu eta, bueno, ez zuen denborarik eukiko. Horrek zerekin lotura dauka, porque piperra edo tomateak bere jatorrizko lekuan tropikoetan piperrak dira landare perenne. Piper bat urte batzuk bizitzen da tropikoetan. Horregatik, poliki hasten da lehenbizi. Ez dela planta anual bat, no? Ez da landare anual bat, da perenne, no? Arbusto bat bezala. Bueno. Eta gero, gure landare ale eramaileak dira hasiak ugalduko ditugun landareak, ez? Pues bueno, pixkat zaintzeko, ekoizteko landare horiek nola zaindu behar ditugun gure landare eramaileak, pues bueno, gauza batzuk, no? Jadanik aipatu dudana, beste pausu bat dela, behaketa, antolakuntza, hori bere erara, eta hori eskolan pentsatu beharko duzu, eta nik uste dut eskaintza, bai, aukera ezberdinak eskaintzen dizkizuela, da nolabait behaketa gehiago egin behar da, eta hori ikaslekin egin dezakezu, jo que sé, desde nola ernetzen den, nolakoa diren kortiledoiak eta benetazko ostoak, gero loreak nolakoa diren, ze animaliak egiten dute polinizazioa, varietatez berdinak, zein den momentua ja hasi horiek biltzeko, eta bar, no? Eta gero antolakuntza gero ikusiko dugu gaua. Gero mapak eta rotulazioa hori garrantzitsua da, eta nik uste dut baita eskaintzen dizuela aukerak gauzak egiteko ikaslekin,
nahiko importantea da, gero ikusiko dugun bezala, hibridazioa ekitzeko, pues, barako ditugu gauzak, edo lo que sea, orduan, mapak ez dira gaizki, no? Etortzen, eta gero errotulazioa, hori, osea, claro, errotulazioa fundamentalak dira, edo errotulazioak esan nahi du, adibidez, azitegian, markatu behar dugu, pues, zein den, jo que se, artxabatako tomatea, edo tomate piko luze, lo que sea, no? Baina gero baita, nolabait markatu beharko dugu, zein landare han daude azitarako, orduan, fruitu horiek edo osto edo, lo que sea, horiek ez direla hartu behar jateko, orduan nolabait markatu behar dugu, porque hau da mitiko bat, no? Nik usten dut kalabazin hori hasitarako eta beste bat joaiten da eta hartzen du kalabazin hau, sobera handia ikusi duelako. Orduan horrelako gauzak baztertzeko, bueno, hori, pues, ez dakit, marka bat, oial bat, kartel bat, edo zen gauza. Eta mapak eta hori, eta antolakuntza zergatik importantea da horietan, porque landare batzutan, bueno, kasu askotan, hasiak lortzeko denbora gehiago egongo delako gure baratzen. Adibidez, letxuga bat, ongi dena ongi balin badoa, 40 egunetan bilduko dugu gure letxuga jateko. Behan, karo, hasitarako igual egongo da beste 2 hilabete. Eta guk igual planifikatu dugu gure baratzen eta pentsatuko bilu. Letxugak jarriko dugu orain eta gero kenduko dugu, ja, jango dugu letxugak eta landatuko ditugu ezakitze. Bueno, pues hasitarako usten balin badugu landare baten bat, horrek no? Espazioa okupatuko digu baratzat, no? Eta hori, eta bianualak diren landare kasuan, tipulak, adibidez, porruak ereintzen ditugu, udaberrian. Udaran trasplantatzen dugu baratzara. Udazkenean hasten dira, negua pazten dute baratzan, eta ondoko udaberrian loreetara igoko dira, eta bigarren udaran jasoko ditugu hazi horiek. Orduan, udaberria bat eta erdi, no? Urte bat eta erdi egongo dira gure baratzan. Hori kontutan hartu beharko dugu, gure planifikazioa gero egiteko eta, no? Errotazioak beti egin behar dira, beti zerbait ona da, baina hasiak egiten baldin badugu, pues, bai, batzutan eritasun batzuk hasietatik transmititzen dira, eta batzutan zer dugu, guk egiten baldin badugu fruitu potoloen kasuan, tomatek eta biber, kasu horietan ez hainbeste, baina ostoak jaten ditugun landarekin edo errotak hori, no? Altzatzen, no? Igotzen diren landare hori guztiekin normalean guk egiten dugunean haziak batzuk lurrera eroriko zaizkigu, bere ziklo ostean, no? Amaieran. Orduan, normala dena da urrengo urtean landare espontaneo batzuk atereko zaizkigu han baratzen. Eta adibidez, nik egiten badut letxuga bat, hemen. Eta datorren urtean, landatzen baditut beste letxuga mota, igual aurreko urteko letxuga espontanea batzuk aterako dira, eta igual, jo que se, pues igual dudan egongo naiz, ostia, mierda, eta hau zen da, iazkoak edo aurtengoak. Hori, bueno, nik uste dut nahiko igual adibide arraroa, no? Dela, baina, bueno, hala ere, edozein kasuan laboren errotazioa egitea beti zerbait egin behar den gauza bat da. Gero, hori nik egiten dudan beti, ez dakit, no? Como ohar bat da, zainketa ez sobera, ez gutxi, eta hori batzutan ikusten dugulako. Adibidez, landare horiek ez dira jateko, baizik eta haziak ugaltzeko. Orduan, bueno, mimo guztiak ematen dizkiet landare horiek. Ureztatzen dut beti, belarrak kentzen diot, dena txukun-txukuna, eta bat, no? Eta hori, bueno, ez da hain gaizki, baina kontrakoa bai gaizki da. No? Landare horiek hasitarako dira, orduan,
paso olímpicamente. Han, bazter batean gelditu dira, nik ja igual erdi ahantzita daukat, porque, claro, adibidez letxugak, jatenak jan ditugu eta utzi ditu hiru letxuga hasitarako. Eta, claro, hori udan gaude, nik beste bat lana ditu, erdi ja lehortzen, eta igual ez dut ureztatzen, ez dizkiet belarrak kentzen, lo que sea. Hori bai da, bueno, zerbait egin ez behar, hori ez dugu egin, porque naizta igual ikusten dugun letxuga bat, no? Altxatutaketan, igual erdi ja ostuak lehorrak eta hori, baina, karo, loreetan dago, polinizatzen ari da, hau da momentu kritiko bat, no? Orduan, dugu gure landare horiek antzi. Hori, zuen kasuan, zer gertatzen zaigu? Udaran gertatzen direla gauza horiek. Eta badakigun bezala, eskolako baratza batentzat, udara da garai kritikoa antolakuntza aldetik. Baina, igual hori, pues jo que sé, edo gurasoekin antolatzen balin baduze baratza, edo herriko, no? Adineko batekin, lo que sea, igual bai aurre ikusi ditzakezue, no? Bitu, udaran eukiko ditugu landare horiek hasitarako, letxuga edo tal. Pues igual, bueno, hori baita zaindu behar dira, urezatu behar dira, kristo, bueno, behar bada, lo que sea, no? Vale. Eta orduan nik beti esaten dudana da, nola zaindu behar dugu gure landare ale eramaiak? Pues jateko ziren bezala, no? Osea, letxuga bat nola zaintzen dugu, horrela? Pues letxuga hori hasitarako berdintzua zaindu behar dugu. Nik normalean, kentzen balin badut belarra, no? Obsesivamente, beti garbitzen du, no? Garbitzen, bueno, kentzen dut belar txarra eta horiek, pues gautza bera egin ezazu. Azkenean egokitu behar dugu gure landareak gure, ez dakit, lan moldeetara, no? Orduan, hori. Eta gero gure esku ez dauden baldintza batzuk, bueno, hori gure esku ez daude, baina bueno, ongi da igual ezagutzea orientazioa beti hegoaldera ongi dagola, pues insektuak, no? Eguzki gehiago, insektu gehiago, polinizazioa, ez dakitze. Klima, pues bueno, bakarrik jakitea, euria asko egiten balin badu, insektuak ez dira airean ibiltzen, geldirik daude, airean dagon polena lurrera doa, no? Urarekin. Orduan, bueno, horregatik hemen idatzi dizuet haizea, osea, no? Xeilak, no? Como inguruko babesak eta hori alde batetik onak dira refugio de fauna auxiliar bezala, txoriak edo beste xomorro handiago eta hori, baita babesleku bezala haizeak apaltzeko, eta polena, barneko polena hobeto mugitzeko, eta kanpoko polena ez hainbeste sartzeko gure baratzar, no? Orduan beti gonbidatzen da ahal bada, hori, inguruko seto horiek, ez, jartzea. Vale. Eta orain berreskuratuko dut ditugun bi arazo handienak. Eta hauek dira, nahigabeko polinizazio kurusatua eta endogamia, no? Orduan, bi kasu horietan dauzkagu, landare batzuk nun oso erresa den arazo hori ez izatea, eta bestea oso zaila, eta alrebez, no? Adibidez, a ber, nahi gabeko, hasiko naiz endogamiatik. Endogamia da, guri gertatzen zaigun bezala, bi landare oso gertu balin badaude, senideak balin badira, pues bueno, endogamia arazoak sortzen dira. Hori espezieren arabera. Espezie batzuk asko sufritzen dute endogamian, eta beste batzuk ez apenas. Eta horiek dira, zeinek dira asko sufritzen dutenak? Polinizazioan kurusatua egiten dutenak. Zenta ja horrela evoluzionatu dute, eta, pues, jo que sé, horrela da. Adibidez, asakiak, ia beti polena bidaiatzen da landare batetik bestera. Ja, berez, lorea ja egina dago, nolabait, polena
beste lore batera juteko, eta ez berean gelditzeko, no? Barrera fisiko batzutan badaude. Eta batzutan, igual, hasten da bakarrik polena eta, bueno, no? Ziklo, osea, ez dira irekitzen organo femenino eta maskulino momentu berean, lo que sea. Orduan, egokituta daude polena kuruzatzeko. Orduan, em, eta besteak, adibidez, oso autogamak direnak, tomate, letxuga eta horiek, lekaleak, apenas ez dute sufritzen endogamian, no? Eta berez, lore askotan polena gelditzen da lore berean, no? Orduan, asko sufritzen duten, bueno, kasu guztietan, teoriak zer esaten digu, no? Eskuliburuetan zer aurkitzen dugu. Pues bueno, claro, endogamia ekiditzeko manera bakarra da landare batzuk ustea loreetara joan arte polena kursatzeko. Alik eta landare gehiago, informazio gehiago, no? Bioaniztasun barneko variabilidade gehiago eukiko dugu eta arazo horiek gutxiago. Dugun arazoa baratza txikietan da liburuek esaten diguten kopuruak oso handiak direla guretzat. Dira, pues yo que sé, larogei landare, ehun landare, adibidez, azakietan batzuek esaten digute berrogei, batzuek larogei, tipula eta porrua esaten digute ehun eta piko, hauek dira asko, no? Baratza txiki batentzat, bueno, ezinezkoa iruditzen zaigun gauza bat da. Eta kasu horietan erabaki beharko dugu zer egiten dugun. Ugaltzen dugu hasi horiek edo ez dugu ugaltzen. Ugaltzen balin badu, adibidez, asakiak. Usten balin badugu landare bat loretara urte gutxiekin arazoak eukiko dugu, fijo. Pues igual burua, no? Bertza bat balin bada, pues burua ez du itxiko edo txikiago, jo que se, gauza arraro horiek, no? Eta normalean ekoizpena apalduko da. Orduan, igual aukera bat izango zen, egiten dut landare hasi horiek bizpa hiru urte edo lau urte eta arazoak sortzen ari den momentuan, pues aldatzen dut. Edo berriz erosten dut hasi hori, edo ez dakit nork eman dit hasi hau, pues, bueno, berriz bere gana joaten naiz, no? Hasi berria hartzera. Hau, jo que se, aukera bat izango da. Edo bestea da, eskolan ez dut ugalduko, eta igual utziko du landare bat bakarrik loreak nolakoa diren ikusteko, eta horrelako beste ariketak. Nik igual hortaz joaren naizen. Pues igual bai, ziklo osoa ikusteko interesgarria iruditzen zait landare guztietan, no? Ustea, no? Batzuk, edo bat, hori ikusteko, baina adibidez, eskolen arteko asientzaregerako nik horiek ez nuke egingo. Edo beste aukera bat izango zen eskolan usten ditugu pare bat ikusteko, baina igual gertu dagon beste baratza handi batean, han egiten dugu ugalketa. Hau beste aukera bat izango zen. Edo herri mailan proiektu bat balin badago, amezketan bezala, pues igual hartuarekin lortzen balin baditugu baserri bat edo bi nun baritate hori hau ugaltzen duten, pues igual eskolan nik ja lasaitzen naiz, porque claro, hartua kasuan baita landare asko teorian utzi behar ditugu, landatu behar ditugu hasitarako. Vale. Orduan, hau da, kasu horietan, arazoak, sobre todo, ditugu ostodun landarekin edo sustraiak jaten dituguna. Esan nahi dut, adibidez, piperra, tomate eta horiek, normalean ez dugu arazo hau, zergatik, gure landare guziak loretatik pasako direlako. Adibidez, tomateak guk landatzen balin baditugu gutxi gora, ez dut esaten eskolako baratza, baratza txiki batean. Jartzen dut 20 landare, edo 30 landare, no? Hau ez da exagerazioa, Pues hori
Horrek esan nahi du landare guztiak loretatik pasako direla. Bueno, bertate berekoak izan behar dira, eh? Orduan, ja a priori eta tomate hain autogama denez, landare gutxi behar dire, baina igual piperra, no? Piperrak da alogamo gehiago, no? Gehiago kursatzen du polena, baina normalean etxeko baratza batean igual berrogei landare edo hogei eta piko landare bai eukiko dugu. Eta hori, ja, bueno, pues ja kopuru nahiko ederra da, endogamian ez erortzeko. Hori beti, fruitu kasuan, beti gonbendatzen duguna da hartzea fruituak landare askoetatik. Igual gure hasiak, kopurun aldetik, igual fruitu batekin edo bi fruituekin, hasi nahiko ditugu ja, izateko. Ez dugu hasi gehiago behar, kopuruen aldetik. Baina beti hartuko dugu fruituak landare ezberdinetatik. Nik adibidez, piperrean, usten dut fruitu bat minimo edo bi landare bakoitzan. Claro, zergatik, polena bai bidaiatzen duelako, no? Gameto maskulinoa, baina gameto femeninoa, ovulo, ez da bidaiatzen. Orduan, claro, ama aldetik iritsiko zaigun informazioa bakarrik landare bakoitzak dauka, no? Orduan, landare, jo que se, hogei landaretatik hartzen baldin badugu fruitu bat, hau da, hobeto bi landaretatik 10 fruitu hartzea, ez? Nik uste nahiko ulergarria da, Ados. Eta gero beste arazo handia da nahi gabeko polinizazio kuruzatua. Eta hori aldatzen da. Errexatzen landare batzukin orain zaila izango da, eta zaila zena orain errexago izango zaigu. Zergatik, adibidez, azakiekin, no? Azakiak dira, bertza, lombarda, brokoli, romanesku, azalore, kol de Bruselas, hori guztiak dira espezie bera, brasika oleracea. Horiek dira baritate ezberdinak, baina espezie berekoak. Teorian, bi espezie ezberdinen artean ez da guruzaketa posible. Hori teorian. Beti salbuespen badira, mula, no? La mula erderaz, no? Pues, zaldi bat eta asto bat, no? Pues kuruzaten da, bai, no? Zerbait ateratzen da. Baina teorian, bi espezien ezberdinen artean ez da ezer aterako. Teorian. Ordun, baina bi baritate espezie baten bi baritaten artean beti kursatuko dira. Gehiago edo gutxiago polinizazioaren arabera. Ordun, azakiak denak kursatuko dira, baina guk gure esku dago zerbait oso simple. Nik daukat brokoli, romanesku eta lombarda, 3. Pues aurten egingo dut romanesku. Pues beste biak kenduko dut, no? Jateko, loreetara iritsi baino lehen. Kendu burua, edo, bueno, bai, burua, eta kendu lurretik sustraiekin. Porque badakizuen bezala, beti alboetan aterako ditulako beste buru txiki eta hori, no? Orduan, beti kendu. Zure baratzakoak eta inguruko baratzeko landareak. Hori egiteko bizilagunekin bueno, solastu behar da, eta mesedez eskatu, aizu, bilu, ugatzen ari naiz hasi hau, eta bar, eta bar. Baina nik bakarrik usten dut hasietarako nahi dudana. Eta besteak kentzen dut loretara iritsi baino. Hori denekin. Eta baina besteak fruituak jaten dugunak, edo haziak jaten dugunak, bai ala bai loreetatik pasa beharko da ziklo hau. Orduan beti polena eukiko dugu bidaiatzen. Ordian, hori zerbait horren aurka, edo bueno, horren aurrean zer egin dezakegu. Bueno, alde batetik, estrategia simpleena, baina baita igual zorrotzena da, nik espezie honetan bakarrik baritate bat landatuko dut, nire baratzan. Fin del problema. Ya está. Nik buk adibidez hori egiten dugu piperrekin.
landatzen dugu bakarrik piper mota bat. Ya está. Ez da kursatuko, imposible. Hori, kasu batzutan nahiko erreixa iruditzen zait, adibidez porrua, Porrua, normalean ez dugu bi porru mota landatuko gure baratzen. Edo tipula, bueno, tipula, bai, barkatu ez, tipula bai. Tipula beti bi edo hiru ezberdin, barkatu. Porrua, espinaka, ze gehiago, artoa, normalean bat, bueno, igual palomitas egiteko igual bi, baina, bueno, normalean igual bat, bueno, arbia, rabanito, no? Horrelako gauza bereziagoak edo hori, normalean varietate bat bakarrik landatuko dugu. Hori, jazta. Baina igual batek erranen ditu, pues nik zuk egiten duzuna nik ez dut egingo, nik bi per mota ezberdinak nahi ditut urte guziz. Orduan, zein aukera daukazu? Bakarrik da banatzea. Kasu batzutan banatzen dugu denboran, no? Leheno aipatu dudana, adibidez, no? Asakiekin. Nik aurten utziko dut Asiak ugaltzeko romanesku, eta beste guztiak jan egingo dut, eta datorren urtean utziko dut Asiak ugaltzeko, jo gase, kol de Bruselas, eta beste guztiak kenduko dut. Kasu batzutan, igual kostaldean erresago, urte berean banatu dezakegu. Varietate bat oso goiztiarra, osea, goiz-goiz landatuko dugu, eta bigarrena askoz berandugo. Orduan, lehenbiziko varietatetik hartuko dugu hasiak, edo fruituak, bigarreneko loreak ireki baino lehen, eta lehenbizikoak ja jasotzen dugun, edo ja fruituak handaudenak, igual beste lore guztiak kenduko dugu, o lo que sea, bigarrena bakarrik izateko. Hau, ez dakit, niri erdi komplikatua iruditzen zait, baina bueno, hori aukera bat da. Gero baita badira beste aukerak, eskola batean nahi baduzue beste baliabide bat izango zen, eta da, istea. Daukat, varietate bat negutegi baten barruan eta bestea kanpoan. Eta negutegia guztiz itxita balin badaukat, eta hori neurriak hartzen balin badut xomorroak ez hartzeko edo ez ateratzeko, hau egiten da, egiten da. Eta igual negutegi mugikorrak eta gaur daukat varietate bat itxita bestea irekita, eta bihar itxiko dut gauaz, beti gauaz, no? Lo egiten ari delako xomorro, bihar itxiko dut bigarrena eta irekiko dut lehenbizikoa, no? Horrelako gauzak egiten dira. Baina ohikoena zer da? Da distantzean banatzea. Eta hori eskuliburu guzietan erranen digute zenbat metro utzi behar dugun bi varietate ezberdinen artean ez nahasteko. Distantzia horiek berriz zer gertatzen zaigu ikaragarrizko distantziak direla. Porque, adibidez, erlea balin bada animale polinizatzaia, distantzia hau izango da 1000 metro, 1 kilometro. Edo haizetik bidaiatzen balin bada polena, distantziak izango dira 3000 metro, 4000 metro, orduan hori, bueno, badakigun bezala gehiegi dela, baina eske hala ere gure baratza txikientzat, igual adibidez piper kasuan, normalean erranen digute eskuliburuek 25, 30 metro utzi behar direla bi varietate ezberdinen artean ez nahasteko. Bakarrik letxuga, tomate, hoietan bai 4 metro, 2 metro, lekaleak, ere bai, hoiekin ez dugu arazoak. Beti nik esango nuke, adibidez, bi tomate egiteko, pues ez nuke ondoan landatuko. Hori nahiko akats ohikoa da. Nik, adibidez, bi tomate mota ezberdin landatu nahi ditut. Eta landatzen dut, lerro bat, ezakit, txabaletako tomate, eta beste lerro bat, tomate loidi. Hori ez da horrela egin behar. Bi lerro egiten balin badugu, landatuko dugu txabaleta hemen, bi lerro alde batean, eta beste
aldean bi lerro loidi. Eta punteetatik, no, bazterretatik hartuko ditugu fruituak, hazitarako. Eta justu mugan, no, justu han kontaktuan direnak, pues, janen dugu, baina ez dugu gordeko hazitarako. Hori, distantzia horiek murrizteko, beti bi barietate erdian landatzen badugu zerbait nahiko altua, babarrunak, ilarrak, artoa, eta hori barrera fisiko bat da. Eta horrek asko murrituko digu distantziak. Horregatik, eskolako baratza batean nik egingo nuke adibidez piperrak. Bin piper mota ezberdinak landatu nahi baditugu, pues bueno, bat alde batean, osea, punta batean, eta beste puntan. Hala ere, piper hasiak ongi egiteko, nik bakarrik baritate bat landatuko nuke baratza txiki batean. Baina tomate, letxuga, babarruna, eta horiek bai. Eta karo, hori orokorrean, hibridazio asunto hori inguruan gogoratu behar dugu gure ondoan diren baratzetatik polena helduko zaigu. Orduan, ez dugu bakarrik kontutan hartuko gure baratzen zer egiten dugun, baizik eta gure auzoen baratzetatik ea zer etortzen den ala ez. Eta horren aurrean bada jendea zerbait egiten duena, adibidez. Nik dut piperra, adibidez, no? Gordetzen dut piper mota bat eta asko maite dut eta kontserbatu nahi dut eta tal, no? Eta justu ondoan ditut beste bi baratza edo hiru baratza. Pues igual nik egingo ditut landareak, plantela, eta oparituko diot lagunei plantela hori, eta orduan haiek, pues, bueno, posik egongo dira, no? Zuk egiten dizkizudolako landareak, baina haiek landatuko dute zuk nahi duzun varietatea. Eta ez nahazteko. Hori batzuk egiten dute. Da, bueno, igual, badakit kasu guztietan ez dela posible izanen, baina ahal bada hori, bueno, aukera bat da. Orain gogoratu dut nola kalabazan eta kalabazak ez dira denak espezie berakoak. Badira kalabaza espezie ezberdinak. Orduan, espezie ezberdinak balin badira, bi kalabazak ez dira kurusatuko. Baina espezie berakoa balin badira, beti kurusatuko dira. Eta hori garrantzitsua da jakitea zein den gure kalabaza, espezia. Adibidez, hemen Euskal Herriko berde luzenka hori, Gernikako kalabaza zeten dena, hau da kukurbita moskata. Kukurbita moskata ere bai da kakahuete, kalabaza de kakahuete. Horien artean, kurusatuko dira beti. Baina bestalden daukagu poti marroi, hori borobil, hori txiki, hori laranja dena, eta hau da kukurbita maxima. Maxima baita dira kalabaza iranja borobil guztiak Halloweeneko kalabaza, ruperta, horiek dira maxima denak. Orduan, adibidez, kakahuete bat edo luzenka bat poti marroi batekin, teorian ez dira kursatuko. Lasaiki utzi ditzakegu bat bestean ondoan, ez dira kursatuko. Ados. Eta ja, bukatzeko, daukagu irudi hau, helburu nagusia. Gure, osea, hasiak ugaltzen ari garenean, gure helburu nagusia hau da. Zikloaren bukaera arte egoera hoberenean iristea. Hasiak beti zikloko bukaeran iristen dira, no? Heltzen dira, no? Landare sortzen da, gure baratzan ia landare guztiak anualak dira, no? Ziklo batekoa. Beste batzuk bi anualak, behar dute negu bat, no? Landatzen dugu udaran, gero pasatzen dute negua, eta bigarren urtean
Osea, erintzen dugu udaberrian, pasatzen dute udara udazkena, negua eta udaberrian loreak eta bigarren udaran haziak. Eta orduan, ja, haziak egin ondoren hiltzen dira. Anualak edo bianualak. Gero, baratzen, eukiko ditugu arbolak eta arbustuak perenneak, hori ja, aparte, no? Egiten dute haziak eta ez da hiltzen landaria, baina anualak eta bianualak hiltzen dira, no? Haziak da eh, azken pausua. Orduan guk iritsi behar gira azken pausu arte egoera hoberenean. Orduan, eh, eta hau puntu horrek lotura dauka udazkeneko tailerrarekin. Udazkeneko tailerran ikusiko dugu, bueno, zein landare hautatu behar ditugu hazitarako, zein irizpidea jarraitu behar ditugu, bueno, hori, hautaketa eta aukeraketa ongi egiteko. Eta horiek dira, no? Pues, adibidez, zein landare hobeto dira bukaera arte. Pues, gaixotasun aldetik, edo hori, harriak askabarra botatzen balin badu, pues, zeinek hobeto errekuperatzen diren, edo gaizkiago, eta bar, no? Orduan, ongi iritsi arte ez dugu ahantzi behar behaketa, no? Gaixotasunak eta hori zaindu behar dugu bukaera arte, berez badira onjo batzuk loreetan agertzen direnak, eta igual guk ez dugu alternaria ezagutu, hau da onjo nahiko mitikoa, loreetan eta hori, igual osto letxuga batean ez dugu sekulan ikusiko, baina bere loreetan, pues, arazo bat suposatuko digu, onjo horrek. Orduan, bueno, iritsi behar gara, azken momentu arte, gaixotasun aldetik eta hori, no? Plagaz eta hori, pues, egoera hobenean, ez dugu antzi behar belarra kendu, ureztatu, tutoreak beti, normalean, iaia, espezie guztietan altxatzen diren landarei esarriko diegu makil bat eta soka batekin, edo batzutan lerro batean jartzen dugu bizpairu makil eta sokak, no? Ez erortzeko, porruak, tipulak eta horiek, no? Orduan, zaindu behar dira, pausu horiek egin behar dira. Hori eskuliburu guztietan ikusiko aurkituko duzu. Eta norbaitek interesatzen baldin badauka eskuliburu zehatz bati buruzko informazioa, pues, bueno, idatzi zaiguzue eta erranen dizuegu. Eta Eta hori, no? Hori da nik aipatutako oraintxe bertan, no? Gauza horiek. Eta hori berez, udazkenoko eta jarrean ikusiko dugun gaiak hauek dira, baina, bueno, pixkat aurreratzeko, zen da, hori normalean egiten da udako bukaeran, eta gure tailerra gero egingo dugu, baina orain goizegi da, eta gero berantegi da, baina, karo, abuztuan edo iraian tailer bat egitea, bueno, iruditzen zaigu saia dela, zuentzat, orduan aurreratuko dizuet hiru puntu horiek, Eta baina, eh, básicamente dira, no? Zein landare aukeratuko ditugu, Pues, esaldi batean esateko, zeinek aukeratuko dugu? Hoberenak. Galdera da, edo kontua da, jakitea, zer erran nahi du hoberen horrek, Pues, bueno, landare osasuntxoak hori nahiko erresa, no? Eta objektiboa, eta badira irizpide orokorrak tamaina, no? Tamaina, pues, jo que sé, nik kasu batzutan bai nahi dut fruitu edo landare haundiak, no? Letxuga adibidez. Pues haundia balen bada, pues txikia baino hobeto, no? Orduan, pues aukeratuko dut haundiak direna, no? Gero, eta jo que sé, lehiaketa egiten bali badut beti nire bizilagunarekin, ea zeinek daukan kalabaza haundiena, pues logikoa den bezala, kalabaza haundienetatik hartuko ditut haziak. Baina nik ez nituke aterako fruitu batetik bakarrik endogamia ikusi dugu bezalatik. Baina, bueno, fruitu landare guztietatik, fruitu haundienetatik hartzen baditut haziak, pues bueno, ezaguarri hori mantenduko dut, ez?
Baina, eta badira, hau nahiko subjektiboa da. Baina, igual badira beste batzuk nahiko objektiboak. Adibidez, letxugekin, hori gertatzen den zerbait nahiko bueno, alditan, no? Sarritan ikusten dugun gauza bat da, nik daukat adibidez 10 letxuga. Eta bapatean letxuga bat, pum, no? Hasten da igotzen, altzatzen. Eta nik esaten du, pues hori utziko dut hasitarako, pues hori gaizki egina dago. Zenta, karo, aukeratzen balin badugu hori, eh, ezaugarri hau bultzatuko dugu, lehenago igotzea, eta hori ez zaigu komeni. Osea, letxuga guztiak iritsiko da momentu batean nun igoko dira, denak. Beroarekin, edo denbora pasa delako, lo que sea. Orduan, lehenago altzatzen balin bada, denbora gutxiago eukiko dugu jateko. Orduan, guri interesatzen zaiguna da, ahalik eta denbora gehiago izatea letxuga horiek gure baratzen altzatu gabe. Orduan, zeinek aukeratuko ditugu hazitarako azkenak igotzen direnak. Gero iritsiko da momentu batean nun denak igoko dira. Orduan, ja, begiratuko dugu. Bai, horietatik, zeinek dira gehiago gustatzen zaizkidanak. Handienak, edo igual berdintxoak ikusten balin baditut denak, eta hori nahiko normala da. Adibidez, nik zer egingo nuke, aukeratuko ditut bizpahiru letxuga eskin batean daudenak. Ez izateko letxuga bat hemen, bestea beste puntan, beste bat erdian, gero beste zerbait landatuko dudalako ere mortan. Gero, beste akats ohikoa da, azken fruituetatik hartzea haziak, eta hori ez da komeni. Adibidez, lekak. Ni hasten naiz biltzen jateko lekak, eta bukaeran goi-goian gelditzen diren leka txiki retorcidas eta hori, no? Horietatik hartuko ditut haziak. Ezin da, guk hartu behar ditugu oberenak. Edo tomatekin, edo piperrekin, edo kalabazinekin. Ni egoten naiz uda osoa biltzen jateko, eta iraian, bapatean, me ilumino, eta ostia, orain utziko dut fruitu horiek hazitarako. Eta segurazki ez dute denborarik izanen ongi heltzeko. Eta, karo, hori ez dut aipatu, baina haziak beti, hori udazkenean ikusiko dugu, haziak beti hartuko dugu fruitu heldu denean. Orduan denbora behar dute. Orduan bereziki tomateak, piperrak, eta hori, ja, hasten denean ematen, ja, aukeratuko ditugu. Tomate kasuan, gainera, lehenbiziko bigarren txandaetatik hartuko dugu fruituak. Baina piperrekin nik egiten dut, ja, hasten denean, ja, hasten naiz begiratzen zeinak diran fruitu ederrenak edo, no? Eta gero, noski, bukatzeko da barietaten ezaugarriak. Beti aukeratuko dugu fruituak edo landareak nolabait gure barietateko arketipotik gertuago direnak. Adibidez, nik bakit nolakoa den tomate pikoluze, forma hori, iribihotzeko formakuntza hori. Pues, batzutan, aterako zaigu fruitu baten bat, pues, erdi okertua edo ez duen borobilagoa, eta hori, orduan, nik horretarako ezagutu behar dut landatzen dudan barietateen ezaugarriak, baina ezagutzen balin badut, aukeratuko dut landare, fruituak eta bar, ezaugarri horietatik gertuago diren aleak edo landareak eta bar. No? Bueno, hori dena den, udazkeneko eta tailerran berriz ikusiko dugu. Eta bueno, gauza asko gehiago aipatu ditzaket, baina, bueno, momentuz hemen utziko dugu. Badakizuen bezala, eskolen arteko hasi sarean parte hartzen balin baduzue Xomorro taldeko kideekin tailer bat egitea aukera duzuela, eskolan bertan ikasleekin, eta bereziki han ikusiko duzue, bueno, pues zuek
ugalduko duzuen hasi hoien inguruan, pues, bueno, informazio zehatzago edo trikimailu edo kontutan hartzeko gauzak eta bar, no? Eta gero, hori, horren gaur ikusi dugunaren inguruan, ari gara justu aurten prestatzen eskuliburu berri bat, euskaraz argitaratuko da, argia argitaletxean, eta printzipioz udazkenean eta hortik eskuragarri izango da. Eta ikusten ari gara, baina bueno, gure idea da, igual, hemendik ez dakit, no? Igual ale batzuk ditugun, eskuragarri, edo, bueno, baina behintzat norbaitek informazio gehiago nahi baldin badu, gaztelaniaz daukagu guk eskuragarri Kristianean, eskuliburu txiki bat, aspaldin egindakoa, eta laizter euskaraz eukiko duzue aukera liburu berri hori ikusteko. Eta, bueno, albiste txiki honekin utziko dugu hemen.